Hasi da finala, jaun andreok. Aimarren sakea luzea, gaiztoa eta erantzunik gabe geratu da. Bat eta huts aurretik Olaizola bigarrena. Sakea ona izan da. Eramateko, ondo atera zaio ezker baten. Hala ere eramatekoa, bai. Bai. Bat eta huts, txapeldun aurretik. Aurrera joateko mehatxua egin du lehenbizikoan hiru jok, oraingoan ez. Laburxeagoa eta hobeto irtena eta errestoa benetan bikaina. Bostera. Aimarrek arriskatu, eraman eta tanto. Ikaragarria izan da. Ikaragarria izan da benetan, Aimarrek ezin hobeto ireki duelako. Nola zen posible hori harrapatzea, Joxan? Harrigarria Harrapatu eta bildu. Harrigarria, iritsi, pelota horta iristea, holaxe, fenomenon eskutan bakarrik zeok. Harrigarria izan daik eta gero gainera txapa gainen, hoi ia suerteak iritsi eta txapa gainen jarri eta gurutzatzea. Baina bildu, biltzeko Biltzea, asko zailagoa baita. Hemen ikusiko jo, hemen ikusiko jo. Nondik abiatu den? Harrigarria. Nolabait eramatea, bale, baina biltzeko indar gehiago eman behar zaio oraindik. Eskuz, tenisean, edozein jokotan, justu-justu heldutakoan zailagoa da gurutzatzea. Eta bai, txapa gainean izatea, suertearen kontua ere bada, baina harritzekoa izan da nola iritsi den. Nik ez nuen inondik ere espero iritsi behar zuenik. Xabier eta pilota berarekin segituko dute. Astean zehar ere esan zuen Olaizolarenak ere gustatzen zitzaizkiola eta pilota ez dute aldatu. Olaizolaren pilota kantxan, baina sakea hiru jok. Lauan punpa. Eskuinez erantzuteko moduan izan da Aimar eta ederki erantzun dio. Indartsu Irujo. Ongi Aimar ere. Deja da. Harrapatu Aimarrek. Atzera buruz gain. Hau tanto ikusgarri. Peloteo ondo, peloteo motza izan den, baina oso ona, gero dejada nahiko ona. Bote zuzena nahi ziok, gero iritsianen behartuta, iritsiek Aimar eta ezin pasa, eta gero sotamanoz beak Irujo pasatziok. Hemen ikusten dek, hor behartuta iristen dek. Nahiko egin du Aimarrek ere. Bai. Baina gero han, lurrean ikusi du eta arriskatu gabeko sotamano bat buruz gain pasatuz. Hau tanto ona, pelota askotik izan baina ona. 2-1, Irujo aurretik. Eta dirua orain hasiera baino nabarmentxeago, berrogei ehuni. Irujoren sakea, hor bi pilotariak. Zatitutako irudi polit honetan. Gehiago gurutzatu du sake hau, erreboteko zulotik eraman Aimarrek, ederki gainera. Atzera. Aukerakoa Irujorentzat eta tanto. Kolpe handia dauka mutil honek. Aimarrek ez ondo indik bain arte, induna? Bai, Aimarrek ez dik ezertan huts egin. Ez, errestoke bikainek eta pelota honek ondo, baina horretxoan ez egiteko baine. Pasa intziok eta hasten zehar esan deuna, Irujo favorito dek golpe gehiago, gehiago hausteulako eta hausteunak hasieran behintzat bentaja zeuek. Gauzek ondo inezkio, bentaja handia zeukek. Ondo egin behar da, Aimarren kontra ondo egin behar da zeukek. Oai arte ikusiana, Aimarrek jokatzeko zeu eta joku ikeragarri zeuek. Pelota ikeragarri Baina irabazi egin behar zaio. Bai, irabazi egin behar zaio. Iazko finalaren lehen zatian ikusi genuen Aimar lekuz kanpo, baina hori oso gutxitan gertatzen da. Normalean Aimarrek berea eman egiten du. Sake hau luzeegia. Eraman Aimarrek. Ez du erabat gozatu, Aimarrek bai, airez jarri da Irujo. Tantoa bukatzera joan da eta txapapera joan zaio, 2-3. Gehiegi arriskatu du hor Irujok. Aimarren bigarren tantoa. Badoa goizutarra. Gurutzatua. Errestoa oso ona, airearen bila Aimar, gantxoa zoragarria, Iruna! Hau ere oso tanto ona. Hiru pilotakada besterik ez, baina nolakoak. Aimarren sakea luzea, ona, eramatea. Ez zen gutxi, eta oso ongi eraman du, baina gero airez jarri da eta zer nolako gantxoa. Horrek esan nahi bat bazauke, pa. Hasieratik hasita Aimarrek be doaiek, be zeak, aprobetxatu behar euskola peloteo bat beakin buruz buruz zula nahi, lehen gurten nintzuna, lehen gurten, gaizki ikusi duzunen, errematat beti izan dio Irujok, aukera handi eman zizkola, baina beak, ikeragarri asmatu zin. Eta ez du nahi dula, beakin peloteo bat ez duela nahi. Berak ere ez duela hain luzea nahi partida. Ba, beak, arrisku hartu beharra euskela partidu irabazteko. Deja da, eraman Aimarrek Irujoren aukera eta buruz gain. Eta Irujo jokatu duen tantoa ere benetan aipagarria izan da. Sake errestoa zazpira, hurrengo pilotakadarekin tantoa menpean hartzera pasatu da. Gero egin duen deja da harrapatzeko modukoa, baina bihurria izan da. Eta Aimarrek jaso du, baina kentzerik ez du izan. Eta bigarren aldiz buruz gain pasatu dio pilota. 4-3. Partida azkarra doa. Biak ere erasorako prest etorri dira. Irujok bere erasorako grina hori, berezko sen hori gaur ere erakutsiko zuela bagenekien, baina Aimarrek ere ikusi duzue. Sake bueltan airearen bila jo duela behin behintzat, eta ez da harritzekoa partida hasiera bizkorra izatea. Zer esan behar nuen, Joxean? Ez esaten nien lehen gurten, etekin handia atera ziola. Beti esaten dek Irujok ez zuela jokatu, ez zuela asmoatu, baina beak ikeragarri Aimarrek asmatu zuen, ez? Arriskun, ia partidu galduta ikusi zunen, sakea eta errematea jo nuen, da erremate ikeragarri egin zin, Da denak asmatu, asko asmatu. Hau ez zen beste munduko sakea indartsua, bai, Irujoren sakea beti izaten da indartsua, baina ezker horman ongi irten eta eraman beharrekoa zuen Aimarrek, ez du eraman, bi tantoz aurretik Iberoko pilotaria. Ez dio eutsi Aimarrek. Bana egin dute sakez, hau ere eramatekoa. Oso larri eraman du. Horma bikoa igarri egin dio Aimarrek eta orain berak buruz gain. Igarri eta lo. Igarri eta lo. Ez zuen nonbait espero Irujok Aimar iritsiko zenik, baina oso garbia izan da jokaldia, Aimar zuzenean ere joan da. Eta oraingoan harrapatu eta pilota buruz gain pasa dion aurkariari. Aimar Olaizola izan da, hementxe duzue. Hor gelditze gaina, ez da gabitu. Bertan geratu da bai. 4-5. Sakea berreskuratu du Aimarrek eta pilota aldatu nahi du. Hementxe duzue. 9-15, 29 pilotakada besterik ez. Bai, batik bat Irujo, beti bezala, o askotan bezala gauzak azkar itea gustatzen zaio, doa ikeragarrizki, eta presak gehitxo, han ezker gantxo hau, lau erditik jo hauena, ez eramatea eta haustea, txapa gainen puskatzea jundek, oain deja dago bi pa eta haue aukera errezena, bi pa eta garbie, eta Aimar ez baita beste pelotari batzuk bezala. Hau hankaz bistez, iristeana eta iritsi eta pasa intziok. Partida berdintzeko aukera Aimarrentzat, gure lehiaketan parte hartu nahi duzuenok, deitu 806 51 791 9ra edo bidali mezua 7 7 11ra, 600 euro irabazteko aukera. Eta jokaldi ditekenen gainea landutako tantoa balin ba, bakik, ez haiz abitzen, baino fresko haunen sake bueltan da zuzen zuzene jutea haiz. Eta jakina, oraindik oso fresko daude biak. Hori ere ezker horman ongi irten zaio Irujori. Errestoa oso indartsua bai, baina gora, bosna jaun andreok. 1-0 Olaizola irabazten. Bana, 3-1 Irujo aurretik, Iruna, 5-3 Irujo aurretik, bosna orain. Hori ere irtengo zaio ezker horman. Errestoa ahulagoa, lautik Aimarrek ederki atzeratu du primeran. Jaso Irujok, ez zen ba erresa. Hori ez du gozatu Aimarrek, eta ezin jaso Juan Martínez de Irujo. 6-5. Aurrekoa ederki gozatu du goizutarrak primeran. Hurrengoa ez, baina indarrean irten zaio eskutik. Partida hasiera hori bai, benetan ikaragarria izan da eta oso ongi eraman du. Partida hasiera lehenbiziko tantoak oso oso onak izan dira, orain erdipurdikoak ere ikusten ari gara. Aurrera doa Irujo, lehenbiziko aldiz. Ezkerra irez erantzun dio Aimarren sakeari. Atzera goizutarrak, ongi. Ederki Aimar. Primeran Irujo, 6-6. Ezkerrez Sotamano jartzera joan da. Eta orain eman dio. Ongi Aimar ere oso indartsu ematera joan da eta eman dio. Tantoa joatzen ari dena. Indartsu goizutarra. Aukera izan dezake, deja da, ez oso ona. Irujok ere ez du behar bezala jo. Orain arteko tantorik gogorrena eman dio, Aimarrek ere indarra eman nahi zion eta huts egin du. Harrigarria izan de tantok, eta oain erakutsi du bi pelotarik, ze gai, ze doaiek gauzkean, harrigarri. Bai defensan, bai ataken, ze pelotak eraman, eraman bakarrik ez, eman gainea, eman. Atzeneko hau, Irujok atzeneko aurreko, txokotik txokoa nola eman dion airez. Ezkerra airez. Hau izan da orain arteko tantorik, piloteatuena, 18 pilotaka da, azkenean Irujok etenaldia eskatu du, iragarkiak. Lehenbiziko etenaldia hauxe izan dute. Donostiako Atano hirugarrenean gaituzue, arratsaldeko 6:30 jo eta minutu bat. Seina doaz, laugarren aldiz ados dira, eta sakea Juan Martínez de Irujorentzat. Errealizazioko lankideok mesedez interkoma itxi ezazue, bestela erotu egingo gara eta. Eskerrik asko. Irujoren sakea. Gora. Eta Aimarren erantzuna, harroegia. Biak ari dituk ezker horma gehiegirekin ateratzen. Eta motzegi Irujo behintzat. Aimar luzegi sakatzen ari, luzexo sakatzen ari, baina Irujo gaur ez dek asmoatzen ari gehiegi. Oraingoa indartsu, baina aukera motz eta ezkerpa eta gehitxokin. Eramateko pelota hauen. Belokiren aurka sartzen zaio pixka bat eta gora jotzen zaio, baina Belokiren aurka sekulako abiadura eman zion eta sake benetan bortitzak eta pozoinez beteak atera zituen. Gaur orain arte horretan ez du asko asmatu. 7 eta 6. Hau gaiztoagoa da. Bai. Eraman ordea Aimarrek, meritu handiko errestoa. Irujo. Zartako bikaina ezin Aimarrek. Zazpian edo zazpi eta laurdenean baztertu egin zaio. Beraz, hortik kalkula ezazue nora zihoan pilota hori. Errebote garbi-garbia izango zen. 8 eta 6, favorito aurretik. Baina iaz askoz alde handiagoarekin ibili zen eta gero galdu egin zuen. Eta dirua ere, jakina, Aimarren aldeko dirua gero eta beherago, orain hiru hamarri, 300 milari har daitezke, edo behintzat hori ari dira eskaintzen azpitik. Ba, onartzen dute. 30 ehuni, horixe da, une honetan benetako dirua. Hau gehiago gurutzatutakoa, ongi irten zaio Aimarri eta primeran erantzun dio. Atzera Irujo. Deja da, harrapatzeko moduko Aimarrek. Irujok oso indartsu, Aimarrek eraman. Sekulako eman dio hor ere. Aimar bolea. Ongi, oso ongi. Bostera. Deja da txapara joan zaio Irujori. Oso ondo botatakoa izan da. Aimarrek ez zeukan hor iristerik. Baina txapak salatu du Irujoren hondar pilotakadaren oker txikia. 7 eta 8. Sekulakoak eman dizkio. Hor batez ere Aimar aurre xamarrean zeukala ezkerraire bat izan da ikustekoa. Baina azkenean dena alde zeukala. Txapara joan zaio jokaldia Irujori. Tantoa bikaina izan du. Ikeragarri, Gauza harrigarri ikusi dut. Baina ze esan, arrisku handi gartzaizkik Irujok eta oain, Aimar hor zeukean, ia leharrin da, seitza bat zeukean, dejada ona izan du, baina txapara joan zaio, suerte txarra ere bai. Hala, Josean orain arte ikusitakoarekin partida bete-betea dagoela ikusten duk eta dirua nabarmendu hala ere. Lehenaz gain. Bai, baino izan dituk, agintzen ari dek, gaur, Irujo, gehiotan agintzen da, gehiotan agintzeunak, gero atzeneko esan, nik esan detena hasieran, gauzek ondo inezkio bentaja handiek hasieran. Baina hiru bat izan dizkik, jokaldi ezkar gantxo haue, gero bi pat haue, oraingo deja dau, hor zeatukuna hanka sartu nago, suerte falta izan duna, nahikena. Gaian zen zulo askoz handia izate bat zeukean. Baina Aimarre erakusten ari den pelota ikeragarria. Sake gurutzatua. Ezkerrez errestoa oso ona, Aimar sotamano, ederki gurutzatuz, eta ezin ezer egin Irujo. Oso pilota zaila zuen. Aimarren sotamanoa. Irujoren sotamanoak izaten duen distirari gabea, baina pilota oso, oso gaizto jarri du. Ezin gaiztoago. Eta Aimarrek gustatzen ari zatek, erabakik hartzen da lotsagabe eta ikusten dek beak, arriskuk hartu behar dauzkela partidua aurre aten nahi baldin badu eta, arpegi ematen eta lotsagabe eta ikari pare ikusten dit. Atera du Aimarrek. Sake gaiztoa da hori, ongi erantzun dio Irujok. Olaizola. Irujoren bolea oso ona. Oso atzera Aimarrek, beste bolea bat. Berriz ere atzera, gehiago gurutzatuz orain. Ezkerrez saihetsetik ongi, ongi Irujo ere. Beste tanto gogor bat. Orain sotamano, baina ez nahi bezain eroso. Boleaz Irujo. Gozatu gabe Aimar. Jaso goizutarra, Irujo. Ireki, baina igarri egin dio Aimarrek! Eta tantoa goizutarrarentzat! Irujok agindu du, baina Aimarrek eraman, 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 eta azkenean igerri eta pasa. Hoi, Aimarrek bestetatik diferentea dek. Horrek antzeman, iritsi eta pasa egin zion. Zenbait, berandu abituko guen, ez zuen jarriko, ez zuen antzemango, baina horrek posturekin antzeman zion eta jo baino lehenago abituek, eta gero burun gain pasa. Hor. Orain arteko tantorik piloteatuena, lehen 18ko bat izan da. Bakarra. Luze xamarra orain artekoan, 18koa, oraingo honek 19 izan ditu, bat gehiago. Eta ez daukagu iragarkietara jotzerik, ez baitira eseri. Eta eseri ezkero minutu terdi edo 2 minutuko etenaldia ziurtatzen digute, baina bestela ez daukagu iragarkietara jotzerik. Ze iritzi ote du Xabier Ladiz Galartzak? Ladiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Partidu ederra ikusten ari gara, ezta? Oso gogorra eta intentsitateko partidua dok eta hemen ez dago ezer garbik. Pilotakada asko ez tantu bakoitzean, baina pilotakada biziak bai. Bai, hala da. Olaizola hasi da Irujoen joko egitea, ez de pelotean sartu nahi eta ni uste dut orain arte oso ongi ateratzen zaiola gauzek. Okei, gozatu asko partiduarekin danok. Eskerrik asko. Ladis Galartza. Bi txapel irabazi zituen Ladis handiak buruz buru eta beste final mordoxka bat galdu. Aurretik da Olaizola, Irujok aurrera egin du eta nahikoa egin du gero horrela eramatea. Aimarrek ez du bat ere gozatu. Leku txarrea. Kanpora joan zaio hori. Oraingo tanto hau ez du oso nahi izan Aimarrek. Sakea bai, gurutzatu. Norbaitek Irujo airearen bila zihoala ohartarazi balu bezala, bestela gehiegi gurutzatutakoa. Botez erantzuteko zai zegoela pentsatu ezkero, gehiegi gurutzatutakoa sakea zen. Norbaitek abisua pasatu izan balio bezalaxe atera du. Gero hurrengo pilotakadan aukera aparta izan du, baina ez du aprobetxatu eta azkenengo honetan tantoa bukatzera joan da. Eta kanpora joan zaio. Eta bai, ikusten da Aimarren taktika ez dela orain arte ikusi izan dioguna eta ez dela gaur ere espero genuena. Aimarrek partidak landu, luzatu nahi izaten dituela aipatzen dugu beti eta halaxe izan da beti. Aurtengo buruz burukoan ere halaxe egin ditu lanak, baina gaur ez. Irujoaren aurka berak ere erasokor jokatu beharra duela sinetsita etorri da eta erasorako aukerak aprobetxatzen, ez beti aprobetxatzen, baina behintzat saiatzen bai. Bai, eta orain arte oso resultatu ona eman zion, atzeneko pelota jun zaio, tanto bukatzea juntaik eta kanpo baino gaian zen, orain arte zea ona ematen ari zaio, eh? Bederatzina, bana, hiruna, bosna, seina, zortzina, bederatzina orain. Seigarren aldiz, ados jaun andreok ados. Lauan punpa. Luze oraingoa, erdira, ez da pasarik, Aimarrek eraman. Oso ongi. Sotamano goizutarra. Irujo dejada kaskarra. Aimarrek atzera harrotuz. Ongi Irujo, boleaz! Eraman Aimarrek aurrera egin du Irujok, atzera. Eta tanto, oso tanto nahasia. Erabat gogobete nauena. Nik ez, Irujok presaka jokatzen. Gauzek azkar egitea gustatzen zaio, azkarregi. Horrela euzken doa egin, dena zeukek. Zirt edo zart egin nahi izan ditu gauzak, etenaldia eskatu du Aimar Olaizolak, iragarkiak. Zazpiak 16 minutu gutxi, Donostiako Atano hirugarrenean. Irujok 10, Olaizola bigarrenak 9, sakea Iberoko pilotariarentzat. Ez da tanto ona izan azkenengoa. Erabat nahasia, presaka aritu dira Irujo bereziki, baina azkenean berak eskuratu du tantoa. Aimarrek eman dio pilota. Punpa gaizki egin dio, zabalera. Kanpoa. Eta Aimarren erantzuna kanpora. Ez da sake ona izan inola ere. Ez da gustatzen nahi, gaur Irujo nola gastatzen, zehatzen nahi da. Azkenengo honetan, bueno, badik, aitzakiatxo bat, pilotak zabalera egin dio punpa eta gorputzetik urrundu egin zaio, gehiegi urrundu, eta horregatik, biltzearekin konformatu behar izan du begira. Hor desente urrundu zaio eta nahikoa egin du. Bai. Baina bestela ez? Aidek, 2-3 metro motzago ateatzen. Hau, 6 kuadro oraindik botea eta hor bazeon oraindik. Atzera Irujo Gidarsu. Aukera garbia orain. Gaitzeko pilotaka da, jaso Aimarrek. Atzera berriz ere, gurutzatuz orain, ezin Olaizola. Oide, nik Irujo hola ikusi nahi nik. Aukera honetan da biharrengo pelotaka da hirugarrengo ez bi eta ez dejada eta, gauza erabaki errezak, o, gauza errezak egiten. 10garrenean bota dezala, nahi badu. Bai, bazaude goitzea ordea. Eta gaur, doa ikeragarrik eta gauza harrigarrik gutxizki, baino orain arte behintzat presaka jokatu du, presa handikin erabaki okerrak hartuz. Aurretik doa Olaizola. Hiru tantoz aurretik. Azken laurak berak egin baititu. 9 eta 8 galtzen joan eta gero, orain hiru tantoz aurretik eta sakea berak. Hau luzexeagoa. Aimarrek eraman, arazorik gabe. Olaizola. Oso ongi gozatuz eta harrotuz. Irujoren bolea, ona. Hoi ez da hainbeste gozatu Aimarrek. Horma biak, harrapatuko al du ez. Eske gauza harrigarrik egin dizkik, eh. Hola zeatuzkio, gero harrituz hasi galtzen honen da zean, baino, eske Oraingoa ere, eh? Orain ere abiatu egin da Aimar, baina hor atzera jotzen hasten baldin bada, buruz gain pasatzeko ahala dauka. Bai. Eta biak zaintzea ez da posible. Da efektoa oso ona izan dek, ondo hartu dit, ondo eman ziok. 13 eta 9. Aimarrek ez du etenaldirik eskatu nahi. Zintzurra bustitzera etorri da ordea, eta bide batez oinetakoen zola ere bai. Fernando Soteras hirugarren epailea begirada zorrotzez hor dauka. Orain eskatu du etenaldia Aimarrek, beraz esertzera datoz, iragarkientzat azkenengo tartea. 13 eta 9, Irujoren sakea. Sakea zabalera oraingoan, laburrago eta Aimarren erantzuna gora. Kinu intziok aurreak ajundek, ikusi dik, gero atzeneko momentuan atzea indik Aimarrek eta zabaletik zabale atera zio. Eta sake hoi beti izaten dek arriskutsue, hor gerrie iritsi eta gerrie bikain sartu zio, baina gora jun zaio. Doktore sartu dio, baina gehisko aukeran. Partida bukatu arte gehiago etenaldirik egin beharrik ez daukagu. Iragarkiekiko zorrak kitatu ditugu. Atera du Irujok sakea, hau ere gurutzatua. Aimarrek erantzun ahula, txokoan deja da ederki. Aldea gero eta handiagoa, 15 eta 9 une honetan, 6 tantoz aurretik da Juan Martínez de Irujo, favoritoa. Eta Xabier, Patxi Eubi daukat hementxe pare parean. Patxi, arratsalde on. Arratsalde on. ¿Se ha roto el partido? Bueno, tiene toda la pinta, ¿no? Irujo está muy centrado, está muy bien, está haciendo mucho más con el saque y además está jugando bien. Lo que pasa que te digo, esta última parte yo creo que está haciendo mucho más con el saque. Tus partidos, tus finales con Beloki eran clásicos, pero esto se está convirtiendo también en un clásico. Sí, yo creo que hoy en día, tanto Aimar como Irujo, hay una diferencia bastante grande con el resto y si tienen suerte con las lesiones, yo creo que estarán un tiempo ahí. Ederki, Patxi, eskerrik asko. Zuri. Horixe behar, lesiorik ez izatea. Bestela, puntaren puntan behar lukete bi pilotari hauek luzaroan. Sakez lau egin ditu Irujok, bosgarrenaren bila doa. Gaiztoa da hau. Erantzuna aparta benetan. Labur geratu zaio, ez du behar bezala gozatu, Aimarrek gutxiago. Kanpora joan zaio goizutarrari. Gero eta zulo handiagoa. Asierrek berriz ere deitu egin dio Aimarri eta berriz ere etenaldia eskatu du. Joxan Tolosa, atzo hirugarren eta laugarren postua erabakitzeko partida jokatu zitean. Sebastian Gonzalezek eta Ruben Belokik, eta lapurtarrak xehetu egin zien Beloki. Bai, hirugarren da laugarren puestoko partidu hau ez zaigu inoi behin gustatu ez pelotari eta ez da pelota zalei, ez zie grazia handiekin ikusminik ez di sortzen. Eta Sebastian Gonzalez erakutsi zin atzo ere gora dijoala, ikasten ari dala, atzo ere gustau zitzaiken, botea eta behin baino gehiago kantxan ibiliz, botea behin baino gehiago gozatuz, eta pelotaka da latzak eman ez daki ondo bukatuz, baino ondo bukatu zin, baino Ruben Beloki ere hotz triste eta sakek restatzen da gaizki ibili, ahuko zulo utzi denak, eta nik Ruben ez zitzaiken gustatu. Sebastian bai, gauzek ondo egin zizkin, bikain egin zizkin, eta pasara handi eman zioan Rubenei. Beraz, aurtengo buruz buruko txapelketan, laugarren Beloki, hirugarren Sebastian Gonzalez, orain txapelduna eta txapeldun ordea geratzen zaizkigu erabakitzeko. 7 tantoz aurretik da, Irujo. Atera du, laburregia hau ere, eraman Aimarrek, ongi. Dejada oso harroa. Aimarren aukera. Oso ongi gozatu du eta gurutzatu, Irujok atzera etorri eta eutsi. Aimar bila doa, harroegi utzi du, baina nahikoa. Harro xamar utzi du, baina Irujok erreboteko zulotik joan behar izan du. Eta iristerik ez. 10 eta 16, eta oraingoan ere Irujoren erabaki oker batek eman dio ekimena. Beharri pare. Olaizola bigarrenari. Presa handikin, fedei pare, aukera ona zana. Eta iaz ere alde handiarekin joan eta gero halakoxe pare bat erabaki okerren ondoren etorri zitzaigun Gaur egin dizkieke, gaur mordoxka izkikia, ez bat, oraingoa Bai, bai, gaur ere hankasartze taktikoak dexente egin ditu. Mordoxka. Ez baizu, baina aukera ona urrutitik eta gainera kontrario hor daukela, fedeik ba egin die gainera oso altu ikusteala. Tanto hasi berrin. Eta zerbait hobetzeko baldin badu, horixe dik, Joxan, dejadak. Bai. Aurten hala ere nik uste, hobeto egiten ari dek, baina lehen urtetik ikasi dik, dejadak egiten, baina hortan hartu behar zen, bai, Aimarren sakea, Irujok sotamanoz erantzun dio. Sei dira sotamanoa. Beste dejada bat, txapara joan zaio, hau ez zen hain gaizki egina ere. Aimarrak ez dut uste hor iristerik izango zuenik. Baina tantoa dominatzea pasa eta segitu dun, segitu dun. Baina presa gehiegiz, bai. Dejadak ikeragarri balio erdi purrikoa izan da ere, kontra jo nekatzekenen, lana inazte genen. Freskoa on bitarte, dejada oso ona izan behar. Itolarri batean jokatzen baitu mutil honek. Ba, presa handikin jokatzeik. Eta aukera asko eman dio Aimarri. 5 tanturen aldearekin doa, baina aukera asko eman dio Aimarri. Oraingoan berriz ere aurrera doa. Oraingoan txapa bera joan zaio, 12 eta 16. Iaz alderik handiena 9 tanturena izan zen. 15 eta 6 aurretik izan genuen Irujo. Eta gero 18an geratu zen. Gaur 16 eta 9 joan da. 7 tantuz aintzinetik izan dugu Iberoko pilotaria. Alde hori pixka bat murriztu du goizutarrak. Puska bat ere bai. 4 tantura jarri da Aimar. Eta aspaldian Irujok askoz hanka-sartze gutxiago egin du. Binakako txapelketan ere bai, buruz burukoan ere orain arte oso hanka-sartze gutxi, baina gaur mordoxka darama. Oraingoan atzean geratu da Irujo, sake gurutzatua. Eraman Juanek. Gaiztoa da hori oso jaso ordea. Bebetik gerki. Olaizola. Ez du gozatu. Leku txarrera joan zaio. Txapa bera, 13 eta 16. Aimarrek berak ere hor gozatu gabeak eta desente izan ditu lauan eta bostean. Txonkatila oker botatzeula zetorrek. Eta Juan Martínez de Irujo orain errenka dator aldageletara. Errepikapenean ikusiko dugu zer gertatu zaion. Aimarrek ez du gozatu. Gero Aimarren atzetik bueltan ibili behar izan du. Goizutarrak ez zeukan ezer egiterik noski. Eta hor ez du ematen ezer apartekorik gertatu denik, baina Hemen lehen aurretik eskatu zion epailei, barruan sartzea badauken. Hemen sarreran garbi jundek, txokatik gehi. Bai, Oker botatzeula. Herren nabarmena ikusi diogu Irujori. Ez al du ezer izango. Ez al da partida baldintzatuko duen lesiorik izango, txikiena dela ere. 13 eta 16, azken lau tantoak Olaizolarentzat. Atzo beste final bat izan zen. Bigarren mailako buruz burukoaren finala. Iker Arretxe zen favorito, nahiz eta Asier Berasaluze bederatzigarrenaren sakeak errespeto handia sartu. Sakez asko egin beharko zituela uste genuen Arretxeri irabazteko, baina bost bakarrik eginda irabazi egin zion. Bai, eta gora joan den mutil hori, eh? Atzetik, lehen hasi zanen, oso motx, baina ikasi indi denbo gutxin. Eta hasteko medikoa, barkatu, Josean, gure egin dugu. Bueno, ¿qué has visto ahí dentro? Arratsaldeon. Se ha hecho un pequeño esguince en el tobillo derecho. Parece que no le ha dado demasiada importancia, le molesta en la torsión, pero no hemos vendado todavía. Vamos a ver si se le va pasando. No parece que sea nada importante. Eskerrik asko. Ez horregatik. Jose Mari Urrutia, Aspeko mediku zerbitzuen burua. Olaizolaren sakea, aurrera doa berriz ere Irujo. Beldurra zer den ez daki honek. Sotamano erantzun dio, bostera. Ongi Aimar, orain gozatzen. Sotamano, Aimar bera ere, leku txarrera berriz Irujori, eraman. Ezkerra ere beldurgarria, seiraino. Piloteoan biak. Gora. Gora joan zaio Aimarri. Irujo tantoa menpean hartzera pilotakada gutxitan pasatzen da, batzutan bakarra aski izaten du, oraingo honetan, bizpairu behar izan ditu, baina bizkarra errez xamar erakusten dio. Eta hoi alde ikeragarri mano a mano. Dudarik ez. Hoi de dena, ia. Baina gero hanka sartze teknikoekin, aukerak ematen baldin badizkio aurkariari. Partidun sartzen jundek, erabat, Aimar. 16 eta bederatzikoaren ondoren Aimarrek, lau tanto jarraian egin eta hiru tantura etortzea zerk ekarri du. Gehien bat Irujok emandako aukerek. Hau ere labur ateratakoa, Aimarrek eraman. Pilotakada bikaina, jaso goizutarra. Erra. Aimarrek eraman larri, larri, horma biak eta tanto. 18garrena Irujorentzat, Irujoren keinuak. Bai, Barneko su hori. Bai, eman da. Bai, astinduta. Bost tantoz aurretik, alde handia da, partida oso aurreratua baita. Aimar bere lana ondo egiten ari da, Franko poliki jokatzen ari da, bere aukerak baliatzen. Baina agindu Irujok agintzen du. Beste jo bat dauka, beste bizitasun bat ematen dio jokoari. Hondarkintze honetan ere gaitzeko pilotakadak jo ditu. Eta menpean hartu eta gero egin du oraingo jokaldi hau. Hor gainera gibelera begiratu du. Aurkaria nun ote zen jakiteko. Juanen sakea. Hau luzeago. Hau sakea, oi. Eraman ordea Aimarrek, bikain goizutarra. Atzera Irujo, boleaz jaso Aimarrek. Juan, txokoan deja da ederki. Hormabikoaren beldurtzen Aimar, zabalerantza egin dituen bi pausoak, baina Ñakua txokoan. Gehien gustatu zaidan Irujo gaurko hauxe da. Okerrik gehien gaur egin baitu. Baina bigarren txapela gertuago du. Biak dira pilotari harrigarriak, goi mailakoak. Lauterdiko txapela Aimarrena da, binakako aurrelari txapelduna Juan Martinez de Irujo da. Bietako batentzat izango da aurtengo buruz buruko txapela handia. Etzi beteko dira 3 urte Juan Martinez de Irujok profesional mailan debuta egin zuenetik. 3 urte 2 egun gutxitan, binaka 3 final jokatu ditu, 2 irabazi eta bakarra galdu, eta buruz buru hirugarren finala hau du aurrekoetan. Lehenbiziko irabazi, bigarrena galdu eta hirugarrena ongi bideratua du emaitzari dagokionez. Zeinek pentsa, Joxan, halako harribitsirik aurkitu zitekeenik, hain denbora gutxian historiaren orrialderik distiratsuenak idatziko zituen pilotari bat aurki zitekeenik? Horrek esan nahi dik, esan nahi bat badik, bea pelotari harrigarria dela, fenomeno handi bat dela, izar ikeragarri bat dela. Gainontzen hoi ez de posible, hoi ezinezkoa dek. Bi enpresak ibili zituen mutil honen atzetik, biek, nahi ziten beren enpresarako, baina Inork ez zin pentsatzen holako pelotari izango zanik. Nork pentsa halakorik? Pixka berandu etorritakoa. 19 eta 13, Irujoren sakea, erdikoa. Aimarren erantzuna aparta, oso ona. Zabaletik goizutarrak eraman eta gurutzatu. Orain ere tantoa bukatzera joan da Irujo eta txapapera joan zaio. 14 eta 19, presa gehiegi hor ere. Aimarren pilotaka da ongi bildua izan da, baina sei terdira etorri eta botez jotzeko inolako zailtasunik ez zuen. Ezker horma hiru terdi lauan jo, lau terdian punpa egin, eta sei terditik erraz jotzekoa. Bai. Ez da erraz ulertzekoa jokatzeko modu horrekin halako eraginkortasuna lortzea, baina datuak hor daude. 3 urte ez oraindik. Seigarren finala eta laugarren txapela eskuratzeko aukera. Baina ez da partida amaitu. Kasu. Aimar Olaizolak berriz 4 txapel ditu. Buruz buru bat, oraindik ere berea dena. Partida hau 22ra iritsi arte Aimar da buruz buruko txapelduna eta lauterdian irabaziak beste 3 baditu. Aimarren sakea, Irujo berriz ere aurrera doa. Mutil honen kuraia harrigarria da. Ezker horman ongi irten zaio, baina gaizki jo du Irujok. 15 eta 19. 3 tantu falta ditu batek. 7 besteak. Baina sakea Aimarrentzat, eta hori garrantzitsua da. Berriz ere aurrera Irujo. Orain laburrago, ezker sotamano erantzun dio Irujok. Dena postura guzti. Labur geratu zaio, gaizki, Aimarrek atzera. Gainean da, Olaizola, aukerakoa. Eutsi Juanek, Airez, Irujo, Aimar, Airez, Irujo iritsi, baina ezin jaso. 16. Aimarrentzat eta Erne partida oraindik ere bizirik dago eta etenaldia eskatu du Jokin Etxanizek, Juan Martinez de Irujoren botileroak. Lehen behar bezala aipatzerik ez diagu izan, atzoko finala, bigarren mailakoa, Joxan esaten ari nintzen, gora egin duela Berasaluze bederatzigarrena. Bai, eta nahasi izan nuen, eta ez da garritzekoa, Berasaluzen joku hori joku azkarretik ere, baina sakatu ikeragarri teulako. Eta gero sake buelta ere aprobetxatzen gustatzen zaio, bai ezker gantxoz, eta motxen da hor, bai boleaz, dejadaz, azkarraek eta bihurriedek, eta hor mina handi egiten dit, baina gero hutsunek bazauzkek eta atzo ere ikusi zuen, da Fernando semea ere ondo restatu zin, baina gero eatzek arek dejadakin da etzin gehiegi asmatu, estualdi latza, partidu estu eta zea izan nuen hasi, eta atzenen Berasaluzen suerte pixka batekin irabazi zin, 21 inda gero. Pakito Arriaran, gustatzen al zaizu partidua, gustatzen ari zaizu partidua, gustatzen partidua? Baina revolto zue dau, eh? Horrek Irujok emozio utautzo. Emozio emon bitzela horrek Irujok. Ausarta da, balientea da. Ba, moten. Baina bestie be ondo dabil, eh? Bestie be ondo dabil. Egin duzu pronostiko bat. Ez, ondio ez, gerotxu hau. Gerotxu hau. Gerotxo bukatu egingo da. Bai, orduntxe esan mutzut, orduntxe. Eskerrik asko. Pepe Arriaran, Jose Arriaran estimatua, Arrasateko adiskidea. Pilotako jakintsuetako bat, sake libreko azken txapelduna. Berriz ere aurrera Irujo. Gurutzatutako sakea, ezkerrez eraman. Atzera Aimarrek hori ere gurutzatua. Oso indartsu. Sotamanoa gainean eta suerte ikaragarriarekin tantoa Aimarrentzat. Aldea jaten ari da goizutarra. 17 eta 19. Beste bat eskatzen dute hor goizutarraren jarraitzaileek. Beste 5 behar ditu. Hiru Irujok, hau gaizki jotako sotamanoa, huts handia egin du. Baina gainean izan da eta hori bai ez zegoela eramaterik. Eta honek arrisku ikaragarria dauka jaun andreok. Sekulakoa. Oraingoan atzean geratu da Irujo. Ezker horman irten zaio eta errestoa oso ona. Oso oso ona, sei terdira. Sotamano orain. Erabat gozatu gabe. Aimar. Ezker sotamanoa Irujo. Ezker airea. Aimarrek. Beste ezker aire bat. Oraingoan txapa bera joan zaio Aimarri. Bata bestearen atzetik 45 pilotakada izan dira airez joak. Baina nola gozatu pelotaka guzti. Ezinezkoa, badaki zer ritmon jokatzen ari dien. Ezker gantxo, sotamanoz, ezker gantxo, sotamanoz, denboi pare, arnas hartzeko eta jartzeko askotan. 37 balio handia zuen ondartintzeak. Alimaleko pilotakadak jo ditu. Irujok airez, Aimarrek berak ere badaki hemen galanta eman zion Aimarrek, dituen denekin jo behar duela eta hor ere handia eman dio. Azkenengo horrek ordea txapapera alde egin dio aurrekoaren antzekoa, aurreko kintzean tantoa bereganatzeko balio izan dionaren antzekoa. Orduan hutsak tantoa eman dio, oraingoan txapapera joan zaio. 37, 214 pilotaka da. Aimarrek 5 etenaldiak agortu ditu. Gehiago atsedenaldirik ez dezake eska. Hogeita banan izan ezik. Hor dituzue Olaizola anaiak, Asier eta Aimar. Gehienetan bezala, Aimar jokoan eta Asier aholku emaile. Aspalditxoko partez, sakea Irujorentzat izango da. 4 egin ditu. Sakerik onentsuenak esango nuke eraman gabe utzi dituela Aimarrek. Bai. Zailek, oso zailek eraman dizkizu eta gero erreza, sakea behin ez dela erreza izaten, baina. Aimarrek aurrera joateko keinua bai, baina atzean geratu da. Hau ez zaile, baina earki bildu dik. Eraman. Patxi Ruizek eta urrunago jartzen dituzte arrestoak, baina Aimarrek eraman. Zailak ere bai. 21garrena Juan Martinez de Irujorentzat. 21-17, hau ere gaitzeko pilotakada izan da. Ze nolako ziba eman dio. Ai, ai, oh, itxe zin beak, botillero dituzte, horrea jo behar nin, horrea, baina. Ba, hori Etxanizi esate alperri da. Etxanizek ahal balu, berak joko luke, baina Etxanizek ezin du egin halakorik. Egin dezakeena bera da. Eta hor dotore asko egin du. Azken tantoa falta zaio Irujori. Binakakoaz gain buruz buruko txapela ere berea izan dadin. Ondar sakea izango du, ez zait iruditzen pasarik egingo duenik, urruti dabil zazpiko arrastotik. Bueno, hauxe, behar bada gehien hurbildu dena. Eta ez du eramaterik izan Aimarrek. 22-17, mutil hau historia idazten ari da. Ba, historie, bea bakarrik ez, Aimarrek bai, Bik historia idazten ari ditu. Eta oraindik suerte bali baue, lesioak eta suerte, lesioak suerte bali baue, final hau askotan ikusiko dugula uste dut. Hor bi mailako pelotaria eta ateatzea oso oso zaila dek. Bi ditu ikeragarri. Eta biak batera, biak batera. Bai, eta bi batera, bai. Biak aldi berean, aro berean tokatu ez balira, ba, batek 10 txapel irabaziko zituzken. Lasai Koldo, denbora badaukagu, denbora badaukagu, lasai hartu. Hartu lasai, Koldo, zeurea duzu, baina Ez, momentu honetan bere aitarena da. Beno, ba, eman diezaiola besarkada bat. Aita ikaragarri sufritzen duen gizona da, bera ere odol berokoa. Lasai Koldo, zurea aurki izango duzu, badakizu lehentasuna duzula. Eta pasada gehiagorekin harrapatzeko posibilitatea izango duzu. Aurrera. No ha sido un gran partido, pero lo importante es la victoria y eres nuevamente campeón. Pues sí, no he jugado nada a gusto, he estado agarrado todo el partido. Mira que me ha costado mucho ganar, ¿no? Ha sido un partido bueno, pero bueno, lo importante es la victoria. Siempre se dice que es difícil ganar a Aimar y hoy se ha vuelto a demostrar. Pues sí, no. Aimar no regala nada. Creo que muy completo y hay que desbordarle para ganarle, ¿no? Pero bueno, yo creo que él tampoco se ha podido quedar con porque no, los dos no hemos hecho un buen partido. Tendrás tiempo de hacer tu propio análisis, pero la verdad es que no has acertado con las dejadas. Bueno, no, he tenido más suerte con las chapas, ¿no? Pero bueno, hemos ganado, lo que importa. Decía Xabier Eguzkitze que esto se está convirtiendo en un clásico ya. Bueno, ojalá sea un clásico, será porque llego yo y Aimar a otras finales, ¿no? Pero bueno, vamos a vivir esto que lo demás adelante ya veremos. Bueno, Juan, norentzako da txapel hau? Bueno, pues para toda esta gente que está aquí, ¿no? Que para mis padres, para mi novia, para todos los que se merecen y también pues me quiero acordar de mi amiga Juli, ¿no? Que por desgracia pues aquí no puede estar viéndome. Que no te aburras de ganar, que no te aburras de ganar. No, muchas gracias. Eskerrik asko, Juan. Juan Martínez de Irujo, buruz buruko, binakako eta buruz buruko txapelduna. Sasoi beteko mutila, pilotari ikusgarria, eta gaur bererik eman ez baldin badu ere, txapela berea du. Urtean bat besterik ez dute banatzen, eta bigarrena badu 3 urte eskas profesionaletan daramatzalarik, bada zerbait. Hori historian sekula ez du inork lortu. Irujo da oraingoz behintzat hori lortu duen bakarra, eta aurki izango da podiumaren goreneko koskan. Berari dagokion horretan. Donostiako alkate jauna, Odon Elortza, Jose Juan González Txabarri, aldu nagusia, Gipuzkoako aldu nagusia, Miren Azkarate, Jaurlaritzako sailburu eta bozeramalea. Hauexek dira gaur sari banaketaz arduratuko diren agintariak. Eta gero tarte bat dugunean Aimar Olaizola ere harrapatuko dugu. Ez ikaratu. Aimar aurten ere 3 finaletan sartu da. Lauterdikoa irabazi, Gero binaka eta buruz buru Irujorekin egin du topo eta ezin izan ditu horiek irabazi, baina hiru finaletan izan da torneoak irabazi ditu. Irabazitako partiden bataz bestekoa, portzentaia ez sinestekoa da, eta Irujoren txapelei, lorpenei oraindik ere balio handiagoa ematen die Aimarren kontra irabaziak izateak. Eta txapelaren parte txiki bat, eta gero esan bezala izango dugu Aimarrekin hitz egiteko aukera, baina bueno, nik uste dut Jokinena ere badala parte txiki bat. Zorionak. Bai, bueno, baina bueno, meritoa ni beti esaten dut, pelotariena dala, eta bai Aimarre be merezi izan, baina bueno, Juanek ere bai, ez? Eta azkenian, ba, bueno, Juanen aldera erori da partidua, partidu gogorra izen da, huts batzuk egon dira, baina ni uste normala dala, Holako giroekin eta holako egun baten, ba, huts batzuk egotea normala da. Esaten nuen txapelaren parte txiki bat, ba, zurea bazela, gaur inoiz baino lan gehiago egin behar izan duzulako aulkitik, gure ustez. Bueno, ez dakit, ez, azkenean, ba, bueno, berak, ba, estimatzen badu, ba, ondo dago, ez? Baina, bueno, ni saiatu naiz berari, ba, lasaitzen, nahiz da ni urduri egon, baina batez ere nahi naban partidotik berak ez ateatzea, ez? Eta Ez al du gehiegi arriskatu? Ez al du gehiago arriskatu gehiegi? Bueno, eske Juanen jokoa badakigu nolakoa dan, ez? Jendea esango du, ba, ikusitxa nola ematen dotzan pelotai, ba, gehiago ez saiatzea, ez? Eman da eman. Baina Juanen jokoa hori da, ez? Eta askotan lortzen du tanto asko eta izugarrizko tantoa horregatik, ez? Eskerrik asko. Vale, venga. Jokin Etxaniz, Aspeko zuzendari teknikoa eta Irujoren botilleroa. Txapel mordoxka lortzen ari da Jokin. Zaldi ona baitu lasterketa honetarako. Irujoren aldeko pankartak batzuk, gehienak esango nuke Aimarren aldekoak ere baziren, aupa Aimar, eutsi zapelari dioen bat. Eta sari banaketari ekin diote lehendabizi Lore Sorta ederbana. Lauterdikoa geratzen zaio Joxan, lauterdikoan erakustea dituen dohainak. Berak, hainbestekorik duenik ez dik sinesten, baina asko gaituk hori pentsatzen dugunak. Ni dena zeuket, baina falta zaiona hemen manoan hori erakutsi zauna momentu askotan. Joku ikeragarri eduki eta pazientzi pixka bat. Lana egiteko pazientzia segi, gauzak azkar egitea gustatzen zaio, eta lauterdin haustea gehiago kostatzen dik eta lan gehiago egin behar dik, baina dohaiek dena zeuzket lauterdin egiteko. Hemen dituzue bi pilotari handi hauek, Astore etxearen diseinu berriekin. Bi koloretako, hiru koloretako kamisetak, zuria ere tartean da eta gero gorria sorbaldan ilunagoa Aimarrena, Irujorena sorbaldan argiagoa, oso diseinu politak dira. Hemendik aurrera maiz ikusiko ditugu. González Txabarri jaunak eman dio Gipuzkoako aldun nagusiak bere trofeoa hogeigarria Irujori, bestela ere oroituko zaio, baina. Eta orain txapela Donostiako alkate jaunak Odon Elortzak ezarriko dio buruan. Hementxe duzue. Txapeldunak zapela eskatzen du.